Urik ere eta joan gara, eta hau da gure kadetximoen fuerzaren eskema. Hemen daukagu magnetotermiko bi, hemen du diferentzial bat, eta hemen hasten gara ja kontaktorekin. Hau da, KM bat, 500 revoluzioetara egiten duena. Hemen dago KM bi, 1000 revoluzioetara egiten duena. Eta hemen KM iru, 1500 revoluzioetara egiten duena. Gero, KM laurekin biraketa, giro inbertsioa egiten dugu, 1500etara ere. Eta KMF frenoarena ere biraketa egin behar du eta frenatu. Azalduko dizuegu gure mando eskema. Lehenengo atera behar dugu magnetoa eta diferentziala, eta gero sakatu behar dugu S2, S7rekin. S2 kentzen dugu eta denbora pasatzean KM bat aktibatu beharko da. Orain kentzen dugu S7 eta ematen diogu barrera bateri. Orain KM2 aktibatu da, 1000 revoluzioetan. Eta barrera 2 ematean KM2 aktibatzen da, 1500 revoluzioetara. Orain barrera 3 ematean 500 revoluzioetara bueltatzen da berriro. S7 ematean aktibatzen da KM4 eta bere denbora gailua, eta egin behar du inbertsio filoa. Orain, hori da, KM4 aktibatzen da, eta ematean S0-ri amaitu behar da guztia. Kaixo gu Iker eta Jon gara, eta gure montajea azalduko dizuegu. Hemen lehenengo kontaktora daukagu KM bat, egiten duena 500 revoluzioko abiadura. Hemen daukagu KM2, zentzu berean 1000 revoluzio egiten dituena. Eta hemen KM3 zentzu berean ere 1500ko abiadura hartzen duena. Hemen daukagu KMF dela frenatzen duena motorea. Eta hemen daukagu KM4 dela botila bueltatzen duena 1500ko abiadura zentzu kontrakoan. Orain mando eskema azalduko dizuegu. Lehenengo S2 eta lehenengo karrera mailera sakatu behar dugu, kate bat sartzen duena. Kate bat denbora pasatzean, KM bat kontaktorea sartzen da eta botila hasten da joaten 500 abiaduran. Gero lehenengo sensorearekin sartzen da KM2 kontaktorea, zentzu berean 1000 revoluzioko abiaduran botila aurrera doana. Eta gero bigarren sensorearekin, hirugarren kontaktorea sartzen da 1500ko abiaduran. Gero, hirugarren sensorea sakatzean, berriro 500ko abiadura sartzen da botila finalera heldu delako. Gero, karrera mailera bigarrena sakatu behar dugu, bigarren denbora gailua aktibatzen duena, eta denborari pasatzean KM4 kontaktorea sartzen da, botila bueltatzen duena, beteta 1500ko abiadura. Eta orain eskema finala azalduko dizuegu. S2 edo lehenengo karrera mailera sakatzean ez du ezen egiten. Beraz, biak batera sakatu behar dugu kate bat sartzeko. Kate bat sartzen da,
Eta lehenengo kontaktorea sartu egin da 500 abiadurako dena, eta motorea zentsu batean beten da. Gero lehenengo sensore ikutzean, abiadura bertzen dian, azaltzen du KM2 eta 1000 revoluzioko abiadura dena. Gero ikutzen du KM3, hirugarren sensorea, saltzen duena KM3, 1500 abiadura. Eta gero berriro azken sensorea, 500 revoluzioena dena, flotila finalera heldu delako. Gero bigarren karrera mailera zagatzen du KT2 saltzen duena, eta denbora hori pasatzean, KM4 kontaktora sartzen da, kontrako zentzuan, 1500 abiadura flotila bultatzen duena. Eta azkenik, zeta sakatzean, sartzen da hirugarren denbora gailua eta denbora amaitzean kontrako zentzura beratzeko. Eta gero zeta. Paro.